Ipuin honek zenbat gauza on irakasten ote digu. Bakoitza baketu behar da duinean eta duenaz. Igo nahi duenak handi gauzen bila edo leku goratura buruku zorabario bat da asko behea jo eta bizitza galtzeko. Beldure eta kezka gabeko bizitza baketsua hobea da, betiko arrisku eta ikaran egotea baino. Eda inoiz zorionekoa, aberatz eta asko duena, bakea eta atzekaberik ezak iez ekin badio. Nekazari basotarren sabela beteago dago hartu. Gaztaina, zagar eta tupina, azaldunekin handiki bat eper, oilagor eta oilanda samurrekin baino. Honek, osasunik edo bakerik ez du, eta ark bai, hobe da gutxi eduki eta bakea. Ondasun askok dakar ikara.